Nahi alduzu galdaka hori eragiten dioten gaiei buruz hartzen diren erabakietan parte hartu? Edo martxan dauden prozesuetan udalari proposamenak egin, eztabaidatu eta bozkatu? Hori guztia erabaki.galdako.eus helbidearen bidez egin dezakezu. Erabaki Galdakao, udalak demokrazia parte hartzailerako herritarren esku jartzen duen plataforma digitala da. Martxan dauden prozesuetan proposamenak egin, eztabaidak hasi eta parte hartzeko prozesu eta espazio aktiboetan erabaki kolektiboak hartu. Eta hori guztia klik bakarrean. Galdakaon bizi bazara eta 16 urte baino gehiago badituzu, plataforman profil bat ireki besterik ez duzu egin behar. Minutu gutxitan gure herrian eragiten diguten gauzei buruzko eztabaidetan parte hartu ahal izango duzu. Gauzak proposatu, komunitatearekin eztabaidatu, beste proposamen batzuk ikusi, eta unea iristen denean, bozkatu. Eta hori guztia, berme demokratikoarekin eta gardentasun osoarekin egingo da. Ez izan zalantzarik, sar zaitez Erabaki Galdakao webgunean eta egin bat abian dauden prozesuekin.